Txibite Nafarroako gobernuko presidenteak eta Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak kontzertu ekonomikoen aldeko defentsa bateratua plazaratu dute. Komunikabidei bidalitako eskutitzireki batean, Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako gobernuburuek egonkortasun eta segurtasun juridikoaren aldeko tresna direla argudiatu dute besteak beste. Eguerdion. Pasaden larunbat honetan ospatu du EH Bilduk Donostian bere konferentzia politikoa. Bertan, Euskal Koalizio Subiranistaren koordinatzaile orokorra den Arnaldo Otegik Euskal Herriaren nazio izaera aldarrikatu nahi izan du. Euskal Herria Bildu argi eta garbi planteatuko du. Euskal Herria nazio badela eta errespetoa zor zaiela. Ez bakarrik nazional mailan, baita ere herritar bakoitzari herri honetan. Hori izango da gure posizioa eta posizio hori defendatuko dugu, ahalik eta hobekien eta ahalik eta irrifar handiarenekin. Israelgo gobernuak bere horretan dirau Palestina eta Libano erasotzeko aferan. Pasaden larunbatean, Zisjordaniako Al-Jaziraren egoitzan sartu eta bera gutxiarazi zuen armada sionistak. Gainera, Libano hegoaldeko herritarrei euren etxetatik alde egiteko esan die. Hezbollak bertan armamentua gordetzeko erabiltzen omen dituen hainbat eraikinen aurka egiteko intentzioa baitute. Eguerdion guztioi. Ordubiak eta bi diren honetan ekingo diogu aste honetako lehen albistegiari. Maria Txibite eta Imanol Pradalesek Eusko Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako kontzertu ekonomikoen aldeko defentsa egin nahi izan dute beste behin ere. Komunikabidei bidaliriko eskutitzireki batean, bi gobernuburuek autogobernuaren giltzarria eta eskubide historikoa direla baieztatu dute, baita erabateko segurtasun juridikoa duten tresnak direla gaineratu ere. Asteburu honetan ospatu du EH Bilduk bere konferentzia politikoa. Pasaden larunbatean elkartu zen Koalizio Subiranista Donostian eta Euskal Herriaren nazio izaera azpimarratzeaz gain, mahai politikoak 3. kongresua arautzeko egindako proposamena ere onartu dute. Neoliberalismoa porrot egin du eta zentzu horretan hori oinarri bezala hartu behar dugu gure politikak planifikatzerakoan eta gure proposamenak egiterakoan. Eta horrekin proposamen bat beraz. Euskal Herria Bilduk uste du, benetan Euskal Herrian nahi baldin bada zerbitzu publikoak berriz ere duinak izatea. Euskal Herrian aldaketa klimatikoaren kontrako politikak benetan eraginkorrak izatea. Gure ehun industriala lurrari lotua eta lurralde honi eta nazioni lotua nahi balin bada. Genero arrakala gainditu nahi balin bada. Aberastasuna banatu nahi balin bada. Horrek halabeharrez eskatzen dula politika antineoliberalak egitea publikoan. Euskal Herria Bildu argi eta garbi planteatuko du. Euskal Herria nazio badela eta errespetoa zor zaiela. Ez bakarrik nazional mailan, baita ere herritar bakoitzari herri honetan. Hori izango da gure posizioa eta posizio hori defendatuko dugu, ahalik eta hobekien eta ahalik eta irrifar handiarenekin. Aste honetan zehar erabakiko du Espainiako Auzitegi Nazionalak Miguel Ángel Blancoren erailketaren inguruko auzia preskribatzen den ala ez.
1987ko uztailean bahitu eta erail zuen Etak Blanco, Ermuako Alderdi Popularreko zinegotzia zena. Hori dela eta, Mikel Albizu, Soledad Iparragirre eta Iñaki Grazia Arregi Etako ustezko buruzagioiak auziperatu nahi dituzte, baina medioetan argitaratutakoaren arabera, euren defentsak ekintza hauek preskribatu egin dutela argudiatu du, 20 urte baina gehiago pasa direlako hilketa egin zenetik. Pasaden asteburuan ospatu da Iruñean San Fermin txiki. Eguraldia lagun izan ez badut ere, iruindarrek eta gerturatutako gainerako herritarrek festari eutsi zioten bai larunbatean eta baita igandean ere, eta kontzertuez, kale jiraz edota buru handi eta erraldoiez gozatzeko aukera izan zuten besteak beste. Aldapako San Ferminak izan ditugu asteburu honetan Iruñean, edo iruindarreko bezagutzen duten bezala San Fermin txikito. Goxuan salsa, burutik, ezpika eta DJ ezberdinek txosnetako gauak girotu dituzte asteburuan zehar, naiz eta eguraldiak ez duen lagundu. 12 terditan, Korazionisten elizan egitekoa zen txupinazoa Santo Domingoko aparkalekuko auzoguneko espaziora eraman dute, euria etengabe airi baitzuen. Eskola ezberdineko botxikiek jaurti dute aurtengo txupinazoa. Euriz beteriko asteburua izan da larunbat arratsaldean erraldoi eta buru handien eta La Pamplonesaren irteera bertan bera utzi zuena. Hala ere, jendeak ez dio kaleko giroaz gozatzare utzi. Igandean zerua gris eta goibelduta zegoen arren, festa ez zen gelditu eta Iruñeko aldezarra jendez bete zen ikuskizun eder batez gozatzeko goz. 11etan urduritasuna nabaria zen, batez ere autobus geltokian. Ohikoa ezen bezala buru handiak ez ziren ezpeleta jauregitik atera. Gurasoak baina batez ere txikiak erraldoi eta buru handien konpartsaren kalejira asteko irrikaz zeuden. Duguna dantza taldeak bere ohiko kalejira egin du eta udaletxean ohikoa den ezpata dantza ikusgarria eskaini dute. 12etan Basilikako sarrera jendez gainezka zegoen prozesioan San Ferminei laguntzera hurbildutako herritarrez. Kaleak jendez beteta zeuden, jaiaz gozatzeko asmoz. Tabernetako terrazak bizi lagunez beteta zeuden eta ez zuten aukera galdu nahi izan beren kuadriekin elkartu eta bermut hartzeko. Gizon bat atxilotu dute asteburuan uharten, herriko festetan, adin txikiko hainbat pertsona ukitzea egotzi diotelarik. Herriko udalak ekintza hauek gaitzetsi ditu ohar baten bidez. Udaltzaingoak atxilotu zuen gizona, barraketako langilea dena, eta emakumearen aurkako indarkeriaren auzitegiaren esku dago jada. Etengabeko arretagune berri bat irekiko dute Gasteizen Lakua Bizkarran. Halaxe jakinarazi du Eusko Jaurlaritzako osasun sailburu den Begoña Pedrosak. Arabako hiriburuko bigarrena izango da Santiago Ospitalean antzerako beste bat baitago. Azken urteetan zehar egindako aldarrikapenetako bat izan da arretagune berri baten irekiera. Osasun sailburuak bigarren etengabeko arretagune baten irekiera iragarri du Gasteizen, hainbat urtez egindako eskaeren ondoren. Lakua Bizkarrako osasun zentroan egongo da kokatuta etengabeko arretagune berria, eta hiriko bigarrena izango da Santiago Ospitaleko gunearekin batera. Lakua Bizkarrako osasun zentroa Gasteizko Duke de Wellington kalean kokatuta dago, tranbia geltoki aurrean eta Txagorritxu ospitaletik gertu. Alberto Martínez osasun sailburuak ez ditu irekiera datarik eman, eta giza baliabideak eskuragarri daudenean jarriko dela martxan adierazi du. San Martineko etengabeko arreta gunearen itxieraren ondoren Santiago Ospitalekoa izan da hirian irekita egon den bakarra. Bilbon 3 dira irekita dauden etengabeko arreta guneak, Begoña, Deustu eta Errekalde barrutietakoak hain zuzen. Donostian berriz Gasteizen bezala bakarra dago irekita eta 2 errefortzu puntu ditu asteburuetan. Nafarroako gobernuak Palestinako Islarientzako Nazio Batuen Agentziaren lana aintzatetsi nahi izan du. Tuteran gauzatu zuten omenaldia larunbatean, irailaren 21 bakearen nazioarteko eguna dela aprobetxatuz. Nafarroako gobernuak Palestinako Islarientzako Nazio Batuen Agentziak egiten duen lana aitortu du Tuteran. Hilaren 21 bakearen nazioarteko eguna dela eta egindako ekitaldi batean.
Lan horrek nazioarteko tentsio handiko une batean, iluntasun zabalean, oraindik itxaropen argi txikiak geratzen direla gogorarazteko balio duela, adierazi du Maria Txibite lehendakariak. Me temo, por tanto, que el mandato eventual de las Naciones Unidas se va a extender mucho más. Sirva este premio como reconocimiento al camino recorrido, pero sobre todo como apoyo a la inmensa labor que queda por delante. Eneberen agentziak Sirian, Libanon eta Jordanian zein Gazako eta Cisjordaniako lurraldetan dauden errefuxiatu palestinarrei hezkuntza, osasuna, laguntza humanitarioa eta gizarte zerbitzuak bermatzea du helburu. Ildo beretik, Txibitek halaber gogorarazi du Gazako zerrendak, eskolak eta ospitaleak berreraikitzeko 40.000 milioi dolar beharko direla, eta 2 milioi errefuxiatu baino gehiagoren osasun fisikoa eta mentala errehabilitatzeko belaunaldien lana izango dela. Raquel Martí, UNRWA Espainiako zuzendari exekutiboa ekitaldian egonda ere, eta eskualdeko herritarren babesa eskertu du. Agentzia 2006an herrialdean lanean hasi zenetik. Por favor, no se acostumbren a lo que está pasando en Gaza. No permitan que el ataque a civiles, hospitales, escuelas, refugios y personal humanitario se vuelva algo aceptable. No dejen de hablar de Gaza, no dejen de hablar de Palestina, no aparten la mirada, aunque duela. UNRWAk eta bere bazkideek amaitu berri dute polioaren aurkako kanpainaren lehen fasea Gazan. 10 urtetik berako 548.000 aurri baino gehiagori jarri diete polioaren kontrako txertoa Gazako zerrendan. Etengabeko arretagunearen albistean esan berri dugun osasungintza sailburuaren izena zuzentzea aurrenik, ez da Begoña Pedrosa, Alberto Martínez baizik. Eta bestalde, 26 ardi erasotu dituzte otsoek asteburu honetan Araban. 8 hil dituzte eta 18 larri zauritu dituzte. Hori dela eta, Eusko Jaurlaritzak otsoa babes bereziko animalien zerrendatik ezabatzeko eskatu dio Espainiako gobernuari, abeltzainek euren animaliak babesteko beste neurri gehiago hartu ahal ditzaten. Otsoak 26 ardi erasotu ditu asteburuan Araban, Kuartangon, 8 ardi hil eta 18 gaizki zauritu ditu. Gaur egun Euskal Herrian 2 otso talde daude, bata Bizkaiko mendebaldean eta bestea Arabak Burgosekin duen mugatik gertu. Animalia horien erasoek gehien kaltetutako abeltzainak Karrantzan, Urkabustaizen, Kuartangon eta Aiaran daude. Horregatik Amaia Barredo Jaurlaritzako landa garapen eta nekazaritza sailburuak babesa agertu die abeltzainei, eta otsoa lespretik babes bereziko erregimenan dauden basa espezien zerrendatik entzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. En principio hemos trasladado al ministro Luis Planas de Agricultura la necesidad de reconsiderar la calificación, la protección del lobo a una categoría de menor protección de cara a que estas explotaciones puedan tener medidas de control que les permita sobrevivir. Antzeko idazki bat ere igorri zitzain Jaurlaritzatik Teresa Rivera orduko ministroari 2023ko ekainean, baina ez zen erantzunik jaso. Bada igande honetako Amurrioko 30. hartzen egunean sailburua bertan izan dela Uaga Arabako nekazarien sindikatu ere kexu agertu da erasoengatik, eta edapenari aurre egiteko egiturazko neurriak eskatu ditu. Nekazarien sindikatuarentzat Jaurlaritzak argitara eman duen otsoaren kudeaketa planaren zirriborroak arazo ez konpontzaz gain otsoa lurralde osora zabaltza ahalbidetzen du eta abeltzaintza estentsioa alde batera uzten du. Gogorarazi duenez 2020an Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espezie mehatxatuen katalogoan sartu zuen otsoa, eta Espainiako gobernuak berriz 2021an babes bereziko erregimenan dauden lespre basa espezien zerrendan. Ondorio zedatzen ari den espezie horren eiza eta kontrola debekatu ondoren populazioa handitu egiten da, eta horrekin batera sindikatuaren arabera abeltzaintzaren aurkako erasoak eraso horietako asko desagertzeko arriskuan dauden arraza autoktonoi jasaten dituzte. Testuinguru horretan Uagako jukatu du potxokak, ardizasiardiak, azpigorriak edo beilurrikarak otsoak baino gutxiago direla. Araban aurreikusita dauden 22 proiektu fotovoltaikoren aurkako protesta gauzatu da pasaden asteburuan. Horrela ez eta Gorbeialdea defendatu plataformek antolatuta. 211 gurutze landatu zituzten Lubinau kontseiluko lursail batean lurralde osoa irudikatzeko asmoz. Makroproiektu hauek landa eremua eta nekazaritza kaltetuko dutela salatu nahi izan zuten bi erakundeek. Araban egin nahi diren proiektu fotovoltaikoen kontra elkartu dira Horrela ez eta Gorbeialdea defendatu herri plataformak.
Joan den hilabetearen hasieran Eusko Jaurlaritzak argitaratutako 22 proiektu fotovoltaikoek xede ekonomikoa soilik dutela salatu dute herri plataformek. Landa ingurumenaren eta nekazaritzaren kaltetan. Araba osoa irudikatzeko helburuarekin 411 gurutze jarri dituzte Lubinau kontseiluko lursai batean protesta moduan. Deskarbonizazioa industriak landa lurrak bereganatzeko aitzakia dela adierazi dute herri plataformek. Eta administrazioak landa eremuaren errealitatea ez duela ulertzen ez da errespetatzen ere salatu dute. Gainera, proiektuen aurkako erresistentzia ahultzeko mezu kontraesankorrak zabaltzea leporatu diote administrazioari. Bestalde, zubiak eraikitzeko borondatearen mezua bidali diete Eusko Jaurlaritzari eta Arabako Foru Aldundiari. Energia trantsizio arduratsu eta errespetuzko baten alde egin dezaten. Bizkaiko Foru Aldundiak Bat Dorrea proiektuaren bigarren fasea aurkeztu du gaur goizean Bilbon. Bertan izan da Xabi Alo. Bat Dorrearen bigarren urteurrena aprobetxetuta Bizkaiko Ekintzailetzaren nazioarteko zentroak iragarri du bikoiztu egin duela espazioa Dorrearen 5 solairu gehiago inauguratuta. Bigarren fasearen aurkezpenean izan dira Elisabete Etxenobe Bizkaiko aldun nagusia, Juan Maria Burto Bilboko alkatea eta Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzaren lehendakaria. Ekintzailetzaren nazioarteko zentroa dan honek, ekintzailetzaren eta barrikuntza irekiaren arloan dauen erreferentziazko posizioa gogorarazo guradot gaur zuon aurrean. Bizkaian, oraina ere egiten gabiltz, etorkizuna jomugat hartuta, betibe gure ekonomia hobetzeko eta enpresen lehiakortasuna areagotzeko konpromesoa hartuta. Gure gizartearen, hemen bizi diren persona guztien bizikalidadea hobetzeko. Gaur, baten bigarren fase honetan, ilusioz eta konfidantzaz begiratzen dugu aurrera. Hego Euskal Herriko gutxieneko soldataren eztabaidak aurrera dirau gizarte eragileen artean. Hego Euskal Herriko pentsiodunak elkarteak mobilizaziorako deia egin du gutxieneko kopuru propio bat lortzea izpide izanik. Ela sindikatuak berriz, 1.785 euroko soldata minimoa ezartzeko eskatuko duela esan du. Israelek ekialde hurbileko guda elikatzen aurrera dirau. Asteburuan Al Jazeeraren Zisjordaniako egoitzan sartu eta bera utzi zuen armada sionistak. Gainera, Libano hegoaldeko herritarrei beraien etxetatik alde egiteko esan die, eremu hori erasotzea aurreikusi baitute, Hezbollak bertan armak gordetzen dituenaren argudiopean. Move out of harm's way for their own safety. I want to repeat, move out of harm's way immediately. ده مكتب رسمي لأنه صحيح تقدر تقرأ مش أي مشكلة وهذا خليه معك اسمع هذا الأمر اللي معنا على الأرض ايش الموبايل ايش اليوم
Alderdi sozialdemokratak irabazi ditu Alemanian gauzaturiko azken hauteskundeak, atzo Brandenburgon izandakoak hain zuzen ere. Hala ere, AfD alderdi ultraeskuindarra gertu gelditu da, puntu batera soilik. Alderdi sozialdemokratak irabazi ditu igande honetako hauteskundeak Brandenburgon, Alemanian, 31,2 babesarekin. Alemaniarako alternatiba alderdi ultraeskuindarra baino puntu bat gehiagorekin lortu du. Ezkerreko Sarabagenek aliantza 3. postuan gelditu da 12,2 babesarekin, eta Batasun Kristau-Demokratak botoen 11,8 lortu ditu. 4. postuak berdeak leudeke, 5%, ordezkaritza lortzeko minimoa baino ozta gorago. Die Linke eta BVB boto emaile libreak eskualdeko parlamentutik kanpo geratuko lirateke portzentajez, baina serlekuren balor dezakete zuzeneko hautaketaren bidez. Parte hartzeari dagokionez asko igo da, 164 ingurukoa dela uste da, 2019 egindako azken eskualdetako hauteskundetako 161,3 baino askoz handiagoa. Kontuan izan behar da gainera Brandenburgok Berlin inguratzen duela, eta 1990etik sozialdemokratak agindu dutela betian. Baina oraingo bozetan espero zen Brandenburgon ere AfD Alemaniarentzako alternatiba eskuindarrak irabaztea. Azkenean ordea soziodemokraten alde egin dute botoek puntu batengatik irabazi baitute. Zinemagintzan murgilduta dabil Donostia azken egunotan. Ostiralean ekin zion zinemaldiaren 72. edizioak eta asteburu honetan hainbat ekintza esanguratsu izan dira. Informazio gehiago dakar, ekin atorra sagaztik. Gabon, Donostia, here now in Basque Country, at this extraordinarily vibrant festival that itself transcends borders, cultural, regional and international. It feels like a real homecoming, so I'm so very honored to receive this award. Thank you, San Sebastian. Thank you, Donostia. Goi mailari eutsi dio beste behin ere Kate Blanchett aktoreak Palestinarekin elkartasun keinua egin izanagatik alfombra gorrian ezaguna egin den aktoreak hain zuzen ere bere ibilbideagatik jaso du Donostia saria eta ez da ez gutxiagorako. Apaltasunez adierazi du gero eta gehiago egin oraindik ere gutxiago dakiela sentitzen duela, baina agerian utzi du beste behin ere zenolako gertutasuna eta jakintza ere baduen Donostiara bertara heldu eta eskertza egin duen unean bertan. Edozein kasutan, asteburu honetan izen abizen gehiagore izan dira Donostiako nazioarteko 72. zinemaldi honetan, izan ere alfombra gorrian Nevenka Fernandez bera izan delako. Emakumeok politika gintzan ere jasaten ditugun abusuen lekukotza pantalla handian eta euskal ekoizpena gainera. Alfombra gorrian igaroaldia bakarrik ez, erreparazio ariketare izan da Kursaleko kubo handian jasotako txalo zaparra da. Eta bide horretan, zer esan zinemaldiak aurrera segitzen duela eta gaur emakumezkoen errealitateari helduaz beste behin ere, emakumezkoen eta adingaben trataren eta sexu abusuen aurkako nazioarteko eguna izaki, gaur pantalla handian eta baita alfombra gorrian ere protagonista izango delako Girls at Station filma. Eta zer esan, guzti hau aintzat hartuta, euskal ekoizpenak bakarrik ez, Irizar sarira leian ariko diren filmak ere gaur aipagai izango ditugula, eta zerrendan batzen badoaz pixkanaka, gaur aipagai erreplika Gipuzkoako, Hernaniko, Zikuñagako, papergintza industriarekin lotutako, ermitarekin, desagerpena Ama Birjinarena, eta horrekin batera euskal zinemagintzaren errelatoa biltzen duen 8tik infinitura. Ekuadorera gerturatzen ari da zinemaldia, eta bide horretan euskal industriari buruz galdetu diogu Koldo Zuazua zinema ekoizleari. Eta besteak beste esan digu, inzentibo fiskalei lagunduta, edota laguntza fiskalei helduta, euskal industria ikaragarri dinamizatu dela azken garaietan. Hauxe,
Koldo Zuazua ekoizleak azaldutakoa. Oso pozik, hiru produkzio ditugu eta nik uste dut erronka handia izan dela, aurten egin dugun lan osoa eta azkenean hau da gure eskaparatea, ez? Eta ditugu bi pelikula bat sail ofizialean, Itziar Boiaren azken tituloa, Soy Nebenka. Gero daukagu Alauda Ruidazuaren telesail bat, Mobizarentzako baita ere sail ofizialean. Eta Juana Macíasen Las Chicas de la Estación Televisión Espainolako gala batean aurkeztuko duguna astelehenean. Euskal Zineman nik uste dut osasun ezin hobea daukala, aurten gauza ugari gertatu egin dira. Alde batetik plataforma digitalak, nazionalak eta internazionalak estatu mailan instauratu izan dira, eta hauek eduki askoren gozea daukate, orduan eduki horiek eman behar dizkiozu, ez? Eta hori provokatu du nik uste dut ekoitz sistemaren dezentralizazio bat. Ikusentzuneko produkzioa ugariena Madrilen zegoen, orain dela 10 urte, eta orain ja dago beste territorio batzutan, ez? Galizian dago ja produkzio ugari, Euskal Herrian ikaragarri, Katalunian, Valentzian, Andaluzian, Kanariasen, eta hori ja guztiz dezentralizatuta dago, eta nik uste dut hori gauza oso ona dela. Hori alde batetik. Eta gero Euskal Herrian gertatu dena, Ogasun hobariekin bultza handi bat eduki dugu, eta hemen daukagu inzentio fiskal hoberenak estatu mailan, eta ia esango nuke Europa mailan baita ere. Eta hori erakartzen ari da ikargarizko produkzioak honea. Bai, Espainia mailako produkzioak eta baita ere internazionalak. Hori egiten ari du hemengo ekoitz edo ikusentzuneko industria sektorea asko handitu dela eta kriston dinamika daukala. Sagrario Leman izango da Eskerronez 7. programaren protagonista. Bihar irailak 24 ikusi ahal izango duzue gaueko 10:00. Nik entzumenari garrantzia handia ematen diot, nik uste dut gutxigi entzuten dugula orokorrean, eta hizkuntza bat zerbait balin bada nik uste du dela entzutea eta hitz egitea. Eta horregatik gustukoa dut eta gainera iruditzen zait ematen digun baino askoz ere garrantzi handiagoa eman beharko geniokela. Gure aldetik besterik ez. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Ondo izan eta bihar arte.